Ane! Uste dut ohikoa dela zerbait urduri egotea nire lehengo egunan, segurenik dena ondo joango da. Ez dut esperientzia askorik eskolan, baina segurenik ondo aterako da. Ondo baino hobeto, ziurrenik horrela izango da, ziur nago. Urte batzuetarako atzerapena dut, baina ez da arrazoia baikorra ez izateko. Ikasketetan hobetu bakarrik egin dezaket, ondo hasten diren gauzak ondo jarraitzen dute. Polikiago, mesedez. Atsegina izango da lagun berriak egitea, izan ere ziurrenik betidanik elkar ezagunak izango baitira. Eskolara joatea nire bizitzako ametsa da, zer atera daiteke gaizki? Mesedez, ez da ia seinale txarra izan. Nik konponduko dut. Arren, Ane, polikiago joateko esan dizut. Barkatu, Marila. Gaur ondo joan beharko litzaizuke, erbia baina azkarrak bazara. Ez nau nire burmuinak kezkatzen. Uste dut ondo baiela. Eta sortearekin besteen mailara iritsiko nahi. Horrek ez nau kezkatzen. Badakizu zer kezkatzen nauen nire kezka garrantzitsuena? Ziur laster esango diguzula. Nire ile gorrotagarri hau da. Ile gorri, zagar, nazkagarri, iguingarri hau nire bizitzaren zoritxarra da. Iradokitzen dizut beste kezka nagusi bat bilatzea. Eta begira nire oreztak, gorroto ditut nire oreztak. Uste dut seguraski gogokoago izango nintzatekela neskamutientzat itxura hobea izango banu. Ergelkeriak, arropuz galanta zara. Larrosa bat ez balitz polita izango inorrez litzateke geldituko ura esantzera. Gainera ezin naiz izan arroputza eta itxusia. Nahikoa da tontakerietaz. Ondo joango zaizu eskolan, kexatzaz uzten baduzu eta indartsuagoa egiten bazara.